Argiaren podcastak. Menda Bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Kaixo ongi etorri Menda Bikoitzaren beste saio batetara, 24. Okerrez baldin naiz gaurko hau. Eta hemen gaituzue berriro ere mikrofono aurrean bi lagun, hizketan eri zaizuen hau Garbiñelarrea eta Eneritz Arzailuz. Kaixo entzuleoi eta kaixo Garbiñe. Bueno, gaurkoan ekingo diogu beste Menda Bikoitzaren saio bat egiteari. Eta, Aste Santua arrimatzen ari zaigularik, hilabete honetan dugularik, Aste Santuko, irakurketa bat egingo dugu klabe vegetalean. Ze elementu aurkitzen ditugun, Aste Santuaren inguruan, vegetalak direnak, sendabelarrak direnak, hoietako asko olio esentzialak direnak. Hemen begirada landareetatik egin ezkero, religioa, sinismena, alde batetara utzita, badaukagu zer esana eta zer usaitua bereziki. Orduan, ikuritzaigu gaiari edo bolada sasoi honi begiratzeko modu interesgarria dela eta hori egingo dugu. Eta gero, udaberrian sartuta gaudelarik, udaberrian loratzen hasiko zaizkigun lore ugari hoietako edo anitz hoietako bat hartuko dugu gaur hizpide. Irusta gorria hitz egingo dugu, eta irusta gorriaren inguruko aplikazio, infusio, olako gaietaz arituko gara gaur. Kaixo guztioi, hasi gingo gaitun, hemen gara, beste aste batez, Menda Bikoitza saioan, bi astelenean behin, ez dakinarentzat edo lehenengo aldiz entzuten duenarentzat jakin dezala, bi astelenean behin publikatzen dugula, baina aurreko saio guztiak ere ikondo esan duen 24. Aurreko saio guztiak ere hor dituela entzuteko, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan. Eta dena aurreratzen duen sarrera, baina oporru zainan gaitun ja. Batzu gehiago, beste batzu gutxiago, baina denok espero zerbait hartzeko aukera izango dugula, Aste Santua gainean dinagu, eta guk denarekin egiten dugun bezala gurera ekarriko dinagu Aste Santua, ez? Nola lotu sendabelarrekin, gure gaiarekin. Gure gaira ekarriko dinagu Aste Santua, ez? Horretarako Enrique Sanz Baskuñanaren artikulu bat hartu dinagu. Berak urteak zaramatzan olio esentzialen inguruko lanketan, aromaterapian, berak kristaua dun eta berak garbi adierazten din bere kristautasuna. Orduan, hartu dinagun artikuluak bere kristautasunetik idatzia zeagon, baina aromaterapia sakratua zari dun. Eta landare dia zari dun, eta justu Aste Santuan guk kulturalki aurki ditzakegun elementuak ez ditun vegetalak izaten askotan, edo oharkabean pasatzen zaizkigun, orduan hoietaz hitzen edinat. Eta baita ere, batematek erabilera praktiko bat pentsatu nahi baldin badu hemen, nik aurkitza zionat baita ere hemen zantzu praktiko bat ere gaur hitz egitera goazen honi. Orduan, gaiari helduko zionagu, berak esan da bezala ikuspegi kristau eta espiritual batetik idazten din, Aste Santua eta mundu vegetala. Orduan, egiten dizkin, Aste Santuaren egunak zatikatu egiten dizkin, Aste Santuaren hasiera gisa adibidez erramu igandea, erramua ereinotza aipatzen din, Laurus Nobilis, begira guk zenbat erramu edo ereinotze mendian ere daukagun, basatia, landatutakoa ere sineskera izan delako etxe baten aldamenean edo ermita borda baten aldamenean landatu ezkero babestu egiten zuela ere erramuak. Eta erramuaren usaina ederra dun, erramua isurialde mediterranearretik etorritakoa dun, hau ere zuaiska deitua baino arbola handia egin daitekena,
Eta honen usaina hau ukendutarako erabili izan duen, eltzekarietan ere ipintzen dinagu, dilistekin edo txitxirioekin izeak eta tratatzeko balio duelako, erabilera terapeutiko anitzekoa dun. Honen usaina lehortu eta erramuarekin bedeinkatzen ditun soroak adibidez, eta pertsona bat hiltzen denean ere botatzen zaion ur bedeinkatu azkeneko hori erramu ostoekin. Erramua dun. Askok etxeko atean, sarreran jartzen dina erremu bedeinkatua tximistak jo ez dezan. Eta kotxean, ez? Kotxe berrietan. Kotxe berrietan. Hori haren itxunan pentsatzen ez? Eduki ginat. Ikere bai. Bai. Nik ez nire kotxean ez, baina bazakinat aitonak eta bai. egiten zutela. Eta usain hori ez, auto hori eguzketan usten baldin badun, gero erramu usaina daukan auto barruan. Orduan, ikusten dinagu lehenengo erramua dagoela. Gero, astelenera egiten din berak salto, astelen santura, eta hemen aipatzen din, Jesus Lazaroren etxera joan dela, alako kontakizun bat, ez? Baina hor, Jesusi hankak garbitzen dizkien momentu badago, eta hankak eta hilea, urarekin, eta nardoaren esentziarekin. Eta begira ion, nardoa gaur egunean ez dun erreixa aurkitzen, baina Joanen evangelioan aipatzen din, zein nardo den, nardoaren inguruan, eta nardostatxiz jatamansi barietatea zirudin erabili dela, baina nardo ezberdinak bazeuzkan, nardoa lore ornamentala dun gaur egun guretzat. Eta lore oso bitxi ematen din, honen sustraiak, handiak direnak, hoiek destilatzen ditun, eta hoien olio esentziala edo ateratzen duen erretxina, elementu hori, zirudin hori dela, Biblian agertzen dena, testamentu berrian, hor nola erabiliz zuten, ez? Usaina, deigarria din, da oso usai ederra, lurringintzan oso erabilia, eta, askok esaten dinate ia hipnotikoa dela, nik etxean badinat Himalaiako nardo baten olio esentziala, begira ion gauza eksotikoa. Himalaiakoa. Bai, esaten dine lurra azpikoa, baina lur hori planetan dagoen lur eremurik altuena, ez? Himalaiakoa. Eta, benetan berezia, ez? Deigarria duen usain hori, Ze pixkat sendabelarrekin lotzen ari gaitun aste santua, baina bereziki sendabelarren usainekin, ez? Usainekin eta usaine sakratutasuna, esaten dinate. Orduan, hemen sinismenak zeudene, usain hauek eta erretxin hauek pertsona eta hain zuzen pertsonaren arimari egiten ziotela on. Orduan, gaur egunean usaitzen baldin baditun, ez ditun sedanteak eta hipnotikoak, baino lasaigarriak, oso lasaigarriak. Orduan, guri etzaizkigun gaizki etortzen, alako usainak, ez? Eta nik ukendu bat egitea proposatuko dinat, alako ukendu bat egin ezkero, ukendu aromatiko usain gozoko bat, norberak erabildezakeena, oherakoan emateko, eskuetan emateko, eta usain oso atsegina. Hain justu gaur egun, perfume gintza gaur egun ohikoa dena, elementu sintetikoekin egiten dena, baizik aintzinako perfume gintza bat egitea, olako ukendu usaintxu bat eginda. Gero aipatzen ditun garia, ogia dagoelako presente, ardoa, oliba, horiek elementu vegetalak ditu, baino ez dizkinagu landariak ez direnez, banik horiek pasa ingo dizkinat. Aurrerago ikusten duen, ostegun santuan erabiltzen dutela, bedeinkazioa egiteko, ez? Eta erabiltzen dela balsamu bat, gaur egunean ere konsagrazioa egiteko edo simbolismo rituala handia duena Eliza Katolikoan, eta pertsona bat hiltzen denean ere horrekin egiten zaion gurutzea, ez? Kopetean edo alako bedeinkatutako oleoa, ez? Leku askotan, Eliza Katolikoan behintzat eta ortodoxoan ere, krisma deitzen zaiona. Eta dun, oliba olioa eta benjui izeneko zuhaitz baten erretxina. Estiras benzoim eta benjuidun gaur egunean vainilla oso garestia den espezie hau, hori horren antzeko molekula aromatikoak dituenez, horren ordezko erabiltzen ari den kosmetiko gintza, ez? Benjuid erretxin hau olio esentzial erandun, izugarri interesgarria, azaleko gorritasunak, handituak, zimurrak, kosmetikan erabiltzen duen. Eta din oso usain gozoa ederra, betegarria askorentzat, baina niretzat tamaina batean ondo.
Zer ikusten denago, oleo hau bataioan erabiltzen dela, eriotzan erabiltzen dela, eta usain oso guk ez geninake elizarekin lotuko. Gehiago lotuko geninake, bainilazko izozki batekin adibidez. Eta seguru nago, askok izena ezagutu ez arren benjui, usaina berehala ezagutuko dutela. Eta gero zer ikusten dizkinagu, ostiral santuan ez mirra, ardoa mirrarekin. Mirra erretxin badun, orduan hori gertzen duen evangelioan, hori ematen zaiola, karo, mirra analgesiko bat dun. Orduan, nunbait Jesukristo gurutzean dagoela, ematen zaion ardoa analgesiko hau. Ja, minik ez hori dun. Sentitzeko. Bai, tortura horren ardean, ez? Eta gero, ematen zaio nun, eta isopos oficinalis izeneko landare batean, ez? Eta, hau gaur egunean, saunara doan batek ezagutzen din, usain hau, isopos oficinalisen usaina dun eukaliptoaren tankera duena, eta hori erabiltzen du, arnasbideetarako. Orduan, gaur egun ere eskura daukagun zerbait dun, Orduan, nik denen batuketa egin dinat, hemen aipatzen ari garenak, eta naiz da izenak baliteke arrotzak izatea, baina ziurneagon usaitu ezkero, ezagutuko genituzkela. Bai. Eta askok, hau deigarria intzaidan, zertaraino ezagunak eta arruntak diren, ere esango niken, gure artean. Orduan, ditun, erramua, nardoa, benjuia, mirra, isopoa, eta baita sandaloa aipatzen duen, bukaeran. Sandaloa. Orduan... Nik ez dizkinat, ez hau. Erramoa bakarrik uste dinat. Erramoa bakarrik. Hemen ez ditun berez... Mirra entzunda bai, baina nina jakingo esaten sendabelarra denik ere. Bale, erretxinak, hemen ikusten duen erretxinak direla oliotan beratzen direnak, zuaitzetatik eratorritakoa gehienak, erretxintxuak diren parteak airi ditun erabiltzen. Gauzadun, izenez ez ditugula ezagutzen, noski landareuek ez daudela, zuaitzauek gure parajeetan ez daudela, baina gure memoria, usaimen memorian badaudela. Eta gure burmuinak hain ondo, hain fidelki jasotzen duen usainen memoria hortan, oso ziur nagon, hauek usaitzen joan ezkero, zerbaitekin lotuko ditunala. Egondun bat baino gehiago, xarabe batekin lotu duena, beste batek norbaiten perfume batekin lotu duena, edo leku jakin baten usain bat etorri zaiona, eta nahi deigarria egiten zaidan, hau begiraion, Jesukriston garaiko sustantzietaz ari gaitun. Orduan, zeitun erabilera praktikoa, erramua hartzea, erramu hori oliba oliotan edo nahi bada kilore oliotan, beratu bat ematea, freskotan, ostoei, ondo txikitu eta beratu bat ematea, hor ja eukiko dinagu erramu ukendu bat, nahi izatera olio esentziala ipintzea daukaguna, 100 mililitro olio horri 10 tanta, 20 tanta, ni ez naun megadosien aldekoa, iruditzen zaian 40 tanta izugarri dela, hori baino gehiago ez dun zilegi, ez dun ona azalarentzat, baina, 10-20 tantarekin astea zeukanagu, landare bakarrarekin eginda usai hori, ez? Baina, hemen aipatu ditugun, nardoa, benjuia, mirra, isopoa, sandaloa, hauetakoren bat, ipintzea bazeukanagu. Nik deigarria intzaian, uste dinat dena duzkadala etxean, eta denen batuketa eginda 6 elementu aipatzen dizkinagu, olioarekin 7garrena, interesgarria dun, batuketa hau eginda, honek zeusai hartzen duen, ez? Ja, ze ateratzen den nortik. Bai, eta hemen herrikesat baskuñanak aipatzen din, aromaterapia sakratua dela, eta honen eragina badela gorputzaz baino kezkatu beharko dinagula harimaz, ez? Eta animaren, trascendentzia, zain justu, aste santua ez duen garai alaia, garai iluna dun, eta eriotza batei buruzari gaitu. Orduan, eriotzarako bide horretan, trascendentzia bide edo aurkikuntza horretan erabili izan dizkinagu usain hauek. Orduan, deigarria egiten zaidan, pentsatuko genukelako, ez diela gurekin zerikusia dutenak, edo iraganekoak direla, edo galduta ditugula, eta iruditzen zaian garia, oliba olioa eta ardoa bezain bizirik dauzkagula gure artean. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Eta gaurko sendabelarra irusta gorria. Hau, askok, eneritz, pentsatzen nau sendabelarra zala?
hau ikusita? Nik komentatu behar ninan bakarra duen hori, txikitan behintzat beti laukoaren bila ibiltzeko jolas hori ez, irusta eta laukoa topatzen badun zorte ona izango dunala zakina bizitza guztian, edo urte batzutan, baina laukoaren bila ibiltze horrekin beti zala decepzioaren belarra, ze beti iruko haunan. Topatu du inoiz laukorik? Ez, nik trampa ninan Irlandatik ekarri zienan laukoa. Egon bazagon. Bai, egon bazagon. Baina hau du naturaren anomalia bat, berez irukoa dun. Hain justu begirazan irusta. Iru osto. Bai, claro. Iru ostokoa. Baina irusta izena eta laukoa topatzea eta beti esperantza horrekin, baina nik ez dinat inoketzian ekarri ezin Ingalaterratik eta topatu ere ez dinat egin. Egon baziagon eta nik aurkitu duena ezagutzen dina tramparik egin gabe, Bai? Bai. Hemen bitxia dun, baina asko bilatu beharra, landare honek izen ezberdinak dituela, hemen aniztasuna zeukanago berriro izendatzean, baboxa izena din, irusta belarra, irukoitz belarra, hor iru kiribizto ikusten dinagu, iru horria, hor iru aipatzen dinagu. Baina, begiraion, sekula belarra ere esate zaiola. Sekula belarra, bai. Eta tepla izena ere badin, hau trifolium pratense den, trifolium, latinezko hitzak berak izaten din, iru folium, iru osto, eta pratense, zelaia, zelaian eta iru ostokoa. Eta gero, esan beharraziagon honi pagotxa ere esan izan zaiola. Eta ikusten duen pagotxa euskera zer den? Pagotxa, sortea, bai. Sorte ona, hori duen, justu honek irudikatzen duena, ez? Pagotxa. Orduan, badun lur baten aberastasunaren bioindikadorea ere, hau ugari baldin baziagon ere mu batean, lur hori aberatsadun hainbat elementu mineraletan. Orduan, esaten dinagu, belardio zelaietan izan ezkero, ganadua elikatzeko bazka ederra dela, loreak jangarria ditun, zapore gozokoak, orduan, badun landarea aberatsa. Esan behar dinat, irusta gorria bezala, irusta zuria ere badaukagula, beste izen botaniko badin, ez dina erabilera terapeutikorik, orduan hemen esatera noan hau ulerbedi irusta gorriaz bakarrik, ez zuriagatik, hori dun. Hori dun, trifolium repens dun zuria eta ez gaitu nortazari. Orduan, zorte ona etzakinat, emango digun, baina ikusten duen hemen pagotxa badela landareu pagotxa. Zertan, begiraion, mineral eta vitaminetan oso aberatsa dun. Guk umetan jandakoan ze zapore daukan gogoanen iritz? Hauan sartzen unan hau janda, ez? Gozoa dun, zapore gozoa din. Orduan, mineraletan ikusten dinagu kaltzioa zeukan, kromoa, magnesia, fosfora, potasioa, C vitamina, B1, B3 vitaminak, gero badizkin glukosidoak, horregatik zapore gozo hau, azido organikoak, ikusten dinagu proteinak dituela, eta flavonoideak, horregatik kolore hau, ez? Orduan, horiek guztiak ditun gizakia elikatzen dutenak. Orduan, hemen hau dun arraroa, sandabelarra ulertu behar delako, sendatzeko baino jateko. Elikatzeko. Bai, eta liburu askotan aurkitu dina, sendatu adina honek elikatu egiten duela pertsona. Orduan, irustagorriaren antioxidatzaileak zertarako dira interesgarria, gaur egungo bizimoduari aurre egiteko zalantzari gabe. Noski, ezagorri terapeutikotan esango dinagu diuretikoa dela, odoleko koipea, bereziki koipe txarrak, LDL kolesterola tratatzeko almena baduela, azalerako ikusi izan dinagu ultzera eta llagatan ere ondo egiten duela lan, baina bereziki esaten dinagu, hau lortuko bagenu elikagai gisa ikustea edo erabiltzea elikagai gisa, hor aterako genizkinake bere propietate guztiak. Orduan, nire atentzio ematen zaidan, honek beti pentsatu izan dinagu ganadu elikatzeko, ganaduarentzat aberatsa den jangarri bat, jangai bat dela, guretzat ere bai. Eta hau Berriro dungu ugaztun gisa irakurtzea, gu animalia gisa ikustea, eta, guretzat ere bazka izan dadila hau, ez? Eta hori egin dezakegula. Orduan, norbaitek lore hauek berdetan, freskotan, loreak, lore helduak, janai baldin baditu, batere arazori gabe. Eta horrelaxe? Adibidez, ensaladari. Bai, kendu, eta hemen eskukada bat, 10-12 lore buru batzuk oso handiak ditu,
Orduan, osorik jan ezkero oinarriak edo hori mortxikatzean ez duen atsegina fibra zuntz gogorrak dauzkan, bueno, banik askatu ingoniken eta askatu ondoren, hori entxaladan ipini, eta hori utxik dagoen bezala jatea zeukanagu. Ikusten dinat beste askotan purearekin, udaberrian izaten dizkinagu gazta freskoak, gazta freskoekin nahaztuta interesgarria duen, berak ditu hainbat osagai, A vitamina bereziki liposolublea duen, koipea berdin xurgatzeko orduan, gordinikolak gozo izaera duenez, jatea bazeagon. Eta, gomendioan ingo dinagu bestelako gomendio bat. Infusio bat prestatuko dinagu, eta ingo dinagu irustagorri infusio bat, orain artean egin ez dugun bezalakoa. Apur bat ezberdina. Bueno, esan duen infusio bat egingo dugula irusta gorriarekin, hola esan da erresa ematen din. Infusioak beti ez ditun, zailak uretan landera ipintzea ez, baina begira jartzen teknika ezberdinak ez euskanagu. Landare lehorra zari naun, lehortu berria zari naun, ez 3 urte pakete batean dagoena, antxe egonean, baizik bildu eta lehortua. Eta honek landare honek bazaukan noiz bildu... Oain. Begira, orain ungaraia. Niretza Ikusiko dinagu urte osoan loretan, Eta hau zelai baten mantenua egiten duenak eta belar hori moztu duenak ikusten din behin da berriro sortzen dela eta loratzen dela, noski. Beste sasoi batzutan aurkituko dinagu, baina udaberrian duen oso ugaria eta indartsua. Orduan, nik uste dinat udaberria dela. Eta praktikan udaberrian jasotzen duen usta, ez? Gaur egun komerzializatzen dena hola saltzen duen. Zergatik gaurko gomendiora ekarri hau? Azken urteetan ikusten dinat suplementu garesti gisa, gehigarri gisa pilulatan, tantatan, eta ikusten dinat inglesez. Hau da, Red Clover Extract, eta jendeak ez daki, irudia esten jartzen, gauik ikusten baldin modun irudi hori esaten, hau etxean daukanik. Orduan industria jokatzen din honekin, eta ari duen erabiltzen isoflavona seguru gisa. Hau da, isoflavonak ditun estrogeno, fito, landareti datozen estrogeno batzuk, menopausia perimenopausian gomendatzen direnak. Hain justu terapia hormonal gisa edo lan hormonal bat egiteko gai diren landareak ditun. Eta ezagunena sojarena izan unan, sojarekin polemika handiak egon ditun, gaur egunen ikusten duen estela segurua. Estela segurua onura alde batean egiten duen bezala, gero albondrioak eta arrisku potentziala handiak dituela, eta gaur egunean hori desprestigiatua gelditu duen, eta soja isoflavonak ez dituen apenas komerzializatzen, ez? Orduan industriak nahi din ordezko bat, eta aurkitu din, eta hau duen landarea. Orduan esaten dinat, ez hauek ditun, nik entzun dinat hau, gazteleraz, ez nik Red Clover isoflavonak hartze ditut. Barkatu, Red Clover isoflavonak, dia, irustagorria baina inglesez esan da ez eman behar beste zerbait, hobea hartzen ari garela. Irustagorria, ez? Beti eta ikusten den hori. Eneritz, eta paotxan lore hartzea, en fin. Norazoaz, horrekin, ez? Glamour gutxi. Baina esan nahi natez, netzat estrategia komertzial badun. Hain zuzen, ez delako lehorra poltxatan aurkitzen. Eta hau niretzat beti deigarria duen. Landare bat poltxatan lehorra ezin da aurkitu, hau da, aukerarik merkeena eta erabilgarriena, eta aldiz pilulatan baina pilula hori oso garestia da. Eta gero inglesko izena jartzen diazu ni, engainatzeko ez, edo ez ohartzeko zertaz ari garen. Kontua zer duen, hau, kontestu honetan, eta perimenopausia askotan badituna 10-12 urtez, menopausia aurreko urteetan, hor, transizionetan apurka berezkoak ditugun estrogenoa galtzen bagoaz, zergatik ez eman kanpotik beste estrogeno batzuk. Eta noski, menopausia urte hori, igaro duenak, eta horren ondorengoak, emakume horrentzat izugarri landare ona duen. Zergatik, isoflavonoiez gain badituelako esan ditugun elementu hauek danak, eta honi, hau estatu batuetatik datorren zerbait duen, honi deitzen zaion infusio nutritiboa. Eta ulertzen duen infusionek jatearen balioa duela. Zelen esan dinagu, ez? Irustagorriak elikatu egiten duela. Gehiago egiten dela sendatu baino, biak egin ditzakela, eta ikusi beharko genukela, hori dun, terapiarako bezin beste,
jateko, orduan jan adina elikatu ingo gaituela. Bueno, hau ze elikagai, injustu mineral vitaminak direnean eta antioxidatzaile direnean, oso ondo etortzen zaigun. Jendeak hartze dituen pilula miragarri hauek antioxidatzaileak hoiek ditunez. Orduan, zertarako gastatu, ez dakize landare exotikotan hemen bertan hau baldin badaukagu, ez? Eta batzuk konturatu ditu honen potentzialaz, eta listoak beti zaudene alde guztietan, hau garesti saltzen ari zaizkigun, da guk zeukanagu aukera etxean egiteko. Orduan, landarea lehortu ondoren, esaten duen, infusioa egin behar dela, baino ordu batzutan beratzen utzita. Hau da, ura ipintzen zaion, infusioa egiteko moduan, beroa, baina tapatuta, estalita utzi behar duen orduetan. Ez? Orduan, batzuk usten dinate 5 ordu, beste batzuk 10 ordu, hemen txorrotako ura, berotu gabeko ura ere erabiltzen dinate batzuk, ni ura irakin ondoren ipintzean aldekoan hau. Ontzian ipini, eta udan, 5 bat orduan, bero egiten din eta lehenago beratzen zaigun edo sakonago beratu, eta neguan 10 bat ordu. Nik gau osoan utzita ere urte osoan egokia iruditzen zaian. Orduan, zer ikusten dinago iragazitakoan, ez da din, zapore txarra, zapore gozo antzekoa din, baina zapore batzutan metaliko, bete mineral zaporea, eta askok esaten zaidane honek salda tankera duela, salda vegetalaren tankera duela. Claro, hor ja pertsona hau antzematen ari duen elementu nutritiboa, hauan. Orduan, hau giragazi, eta, nik hartzerakoan epeltzea gomendatu edinat, hotza ez edan, litro bat prestatzea erresa dun, litro honek oskailuan ondo irauten din egun batzutan, 3-4 egunean, orduan esaten dinate litro bat edan beharko genukela 2 egunetan. Hau da, egunean litro erdi edatea izango litzatekela tratamendu egokia. Niri interesgarria iruditzen zaidan, bizitzako etapa honetan dagoenarentzat. Menopausia baino 10 urte lehenago. 10 urte lehenago. Edo 12, zenbait kasutan. Eta postmenopausia, alegia, menopausia 52rekin esaten dinate estadistikek dela, baina batzuk 55ekin, posible den, edo 61ekin, ez dela inzeatza. Ez jauzi estadistikaren lilura hortan. Horren ondorengo bizialdi luze hori, postmenopausia osoa, hor hartzeko oso landarea proposadun. Gizonentzat kontu zibile behar duen, fitoestrogenoak hartzen direnean, baduelako eragina androgenoetan, eta ez duen komeni desoreka hormonal bat eragitea hor, orduan gizonek gutxiago, baina egia da, ahultasuna eduki ezkero, udaberriko ahultasuna, astenia deitzen zaiona, nekea, mineral, vitamina gabezia, zertarako hartu multivitaminiko bat 20 piku elementu dituena, hau askoz ere bio eskuragarriago, liseritzen erresa, eta egun gutxitan, nabaritu dezakeguna honek energia ematen duela. Orduan, modu puntualean ere hartzea bazeagon, astean 2-3 infusio, horrek ez liken alako eragin nabarmenik izango norberaren gorputzeko estrogenoetan. Orduan, litro bat prestatzea bazeagon, eta litro hori aste osoan edan, pixkanaka edaten joan, edo kopuru txikietan. Eta ikusten dinagu, ze elikagai interesgarria den. Orduan, jate aukera bat dun, eta beste bat dun, infusioan. Eta, niri gustatzen zaidan, adornurako, ez? Ez guakamoleari gainean ipintzea, edo pure bati, edo etxean egiten den. Polita badun. Polita duen, eta zaporea din, eta gero, 5 loratik aurrera, ja eragin terapeutiko nabarmena ere bai. Orduan, interesgarria iruditzen zaidan, era hontan, hain ugaria dugun zerbaiti, etekina ateratzea. Ondo, onarte gaurkoa, mendik 2 astera itzuliko gaitun, gauza gehiagorekin, eta lehen esan duguna. Argia.eusen da bizibaratzea.eusen, saio guztiak entzungai, eta ondo segi. Hori da, urren arte. Mila esker. Agur Garbine eta agur entzulei. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.